Ongietorri denoi, ongietorri komunitate desobedientera. Ongietorri errebeldia kolektibo honetara. Ongietorri ilusio piste, mugimendu, prozesu, kolektibitate, sormen, eraikuntza, zaintza, ekintza, praktika, hausnarketa komunitario honetara. Espektatiba ezberdin asko biltzen dira hemen. Espektatiba eta gogoan hitzekin etorri gara gutako bakoitza. Harika eta berri bati hasiera eman nahi diogu gaur, hemen. Hasiera gai, baina espero dezagun amaierarik izango ez duena. Dinamismoan oinarrituko dena, egokituko dena eta gutako bakoitza mugituko gaituena. Praktikak hitza hartuko duena, pertsonaletik kolektibora ibango dena. Kolektiboan duelako indarra, kolektiboan planteatuko duelako benetako eraldaketa. Hasiko gara estribilloarekin, bale, deno batera hasteko. Bat, bi, eta hiru. Gure duna, endu daño, iltzazu aitategin trago. Kapitalak bizitza, hartu du menpean, ukazioa arau, euskal lurraldean. Kometiundu saldu, etxibearrean, zergatik ezpigatu, gure aldean. Gure almen sortzailei, astinduz nagia, gure zaduz ametsak, borrokan naria. Lorarazi ditzagun mundutxo berria, Itzigera onaren laborategia. Berrenzu ezagun gure izatea, gauza bizitzea ez bizigaldea. Ametsak iparroak ez naturaztea, zori